Orobat ez dut burua zuloan sartuko. Aurpegiratzen badiozu eredu zaurkitu baten arabera ari naizela. Saminean edertasuna topatzea zen gure aurreko emakumeen bekatua. Amorrua onarpen bihurtzea bezain besteko akatsa. Sentimentalismoari izkin egiteko saioak ez erezean geratzen zaizkit bitik batera. Eta agerikoaz, kaduteak ez du merezimendurik. Tosagoretu egiten nau nire gogoeten eskastasuna. Hori nik neu aitortzen dizu. Zenbatariaino naizen ondagoa hainbat zertzena da, nahita izinduta. Hori neu daki. Erara ez datorrena aurreztu egin behar da. Eta kontrara, izatez txikikeria dena emendatu. Zailer etoriz gero edo jakingoari eusten laguntzen baldin badu. Horretan, konforme egongo zara. Horregatik diotu testu hau ez dela gai zuri itsasari etxe edota errepide bat. Zimentariak programa eta burdina nahasiz egin zaizkiona kristalezko estilo bat baizik, barkoa patchwork estiloa egin. Zati soltea jostean gatza patchwork teknika. Ez nahaztu matriuskaren kontzeptuarekin. Errusiar panpilatxoak bata bestearen barruan gordetzen diren moduan. Eta sortzailea ere eskutatu onta horrela bere lanaren geruzetan barrena. Ni ez. Idazle asko karrastoan eutsi diote beren irudiari, irakurlearen begi interpretatzaileei bazka ez emateak bermatzen duen immunitateaz jakitu. Nik ez.